Euskal Herriko ardimoztaien selekzioak ofizialtasuna lortu du eta 2026ko Zelanda Berriko munduko txapelketan parte hartzeko moduan izango da. Debagoienean bertan babira horretan ibiltzen diren bi lagun, bi Mikel Belasko Arrasatearra eta Mikel Galvez Eskoriatzarra eta bigarren horrekin egin dugu hitzordua. Abuztuan, albistea publiko egin zenetik zain egon gara gainera, izan ere bere zeregin horretan ardiei ia mozten harrapatu nahi genuen eta urri erdialdera arte ez da hori posible izan. Mikel, beroa gehiegi estutzen hasi aurretik, zeintzu izaten dira hilabeterik ohikoenak ardiei ia mozteko? Gutxi gora bera, hemen Euskal Herrixen lana holan fuerte azten da martxo bukaera aprila hasiera aldera. Da guztura arte gutxi gora luzatzen da. Eta zeintzu izaten dira ia moztearen arrazoi nagusiak? Lehenengoko arrazoia zuk esan duzuna, berua, uliek azkenien berua ardixak berotuitzen da. Eta gero ardixan osasuna bermatu itzen da urtero ulia mozten bada. Parasito asko, ulixak adibidez, ule hartien proliferau edo... Ugaldu iten dira. Bai. Eta humedadetik ere babesteko, ezetasunetik ere balio izaten du, ez da, ia mozteak? Bai. Horixe izaten da hortaz, dudabarik zuk aipatu moduan pixka bat tira lan gehieneko sasoia, baina kasu batzuetan bigarren mozketaldi bat ere egiten da. Kasu horretan, noiz eta zergaitik egiten da? Bigarren mozketa hori, hemen Euskal Herrixen itzen da normalien, udazkenien. Urritik, gabonak arte, gutxi gora bera, da horren arrazoi izaten da ardi honek, gaztaia esne batzeko ardixak, oin azaro bukaeraldien edo ume itzen daue, da orduen ikuiluen garbitxasuna mantentzeko, da gero esne jeizterako orduen apur bat arrazoi higienikoengatik. Garbiagoa izate aldera. Gaur bertan, Eskoriatzan, Lete auzoko atxalden, jardun duzu hainbat lagunek, bertako hartaldeari ia mozten. Zenbat lagun, zenbat denboran, zenbat ardiri ia mozten? Gaur lau lagun izen gare, lau moztaie, gero beste lagun batzuk, ia jasoteko, ardixak muteko, 500 ardi mozteko. Goizeko 8 aldera hasi, da oin orduitan bukatu dugu. Gogorra da fizikoki? Bai, fizikoki gogorra da, baina beti bezala inaz, gorputza initzen da. Eta ardi bakoitzeko gutxi gora bera, zenbat denbora? Depende ardi klasia. Ardi honek adibidez, minutu terdi, 2 minutu buelta, nolako bat. Eta ikusi zaituztegu makinarekin. Bai. Eta gorputza gehiagiaz behartzeko ere, laguntzeko tresna batzu ere badituzu. Bai, batzuk erabiltzen dugu arnez moduko bat, holako moie batzukin, da horrek itzen dagoena pixu apur bakendu, norberai. Batzuk erabiltzen dugu, beste batzuk ez, hori norberan arabera. Tira, mozketaldi saio bikaina egin duzue, eta antxe ikusi dugu ez da, pabioiaren sarreran, nola sortetan bilduta daukazuen zorroetan artila, bera ez da? Artili hori zertarako, zer abilera ematen zaio horri gaur egun? Gaur egun pena bada, baina artila zagorretara botatzen da, zuzenien. Oso material baliotzu da, baina ez jako saliek emuten. Da gaur egun botateko erubeten da. Hemen ez dauke irteerarik eta hemendik kanpo ere ez? Hemendik kanpo, bai, badaue artilen inguruen industria bat, baina ez dau kanpuen dago, txinaldien edo abidez artile produktorik handixenak Zelanda berria, Australia, olako herrialdek izaten die, da industria gehixena Txinan omen dago. Tira, ardimoztaia izatea bada, bizitzeko modu bat, aukera bada hori da esaterako, zure kasua, baina Euskal Herrian aritzearekin nahikoa da, ala beharrezkoa da bertatik bizi ahal izateko gure mugetatik kanpo ere irtetzea? Norberan bizimoduan arabera. Euskal Herrixen ibilitza bizitzie badau, baina normalien Euskal Herrixen bakarrik ibili ezkero negualdien beste lan batekin konpaginetzia konbeni da apur bat konpletatzeko. Eta bestela ardimoztetik bakarrik bizi ahal izeteko ondo
kanpora irten beharra du, bai. Eta hau ofizioa ikasi egiten da. Bai. Zure kasuan non? Nire kasuan hasi Naparruen hasi naiz. Irunberriko taldeekin hasi nintzen, da gero amendi be bai. Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, holaxean, buelta hortan. Tira, oraintxe mugak aipatu ditugu, ez da? Bai. Eta horiek aipatu ditugunez, tira, nahiko nuke gai atera nola, Euskal Herriak lortu duen ofizialki baimena, ardimozte eta artilea sailkatzeko nazioarteko lehiaketan parte hartu ahal izateko. Zer suposatzen du horrek zuentzako? Horrek guretako asko suposatzen dau. Moztaien moruen aukeri daukagolako kanpora urteteko, beste leku batzuk ikusteko, lan egiteko beste modu batzuk ikusteko, eta batez be, zuk esan duzuna, munduko txapelketara fatia guretako lorpena handia izen da, aurreko urtietan Espainia izenien fandalako, da gure izan duena sortu izen da, gure taldia, gure ardixa daukagolako, gure taldia daukagolako, da, azkenen gure identitatea apur bat munduai erakusteko. Ordua zen, kosta eginda? Gisa esan, lan asko inbierri zen da, baina holan 3-4 pertsona klabe egon die, lan asko injauenak, eta nahiko azkar edo nahiko errez ez dut esango, baina nahiko denpora gutxiko kontu izen da. Oindala urte asko, 10 bat urteo saiakera bat inzan, baina azkenien etzan asko egin, da oin 2 urte jakua, muten da horrela doiela, da hor gabitxe. Tira, gurea dena erakusteko, kanpokoa ikusi eta ikasteko, eta Euskal Herrian oso errotua dagoen tradizio bati bultzada emateko ere balioko du, ezta? Bai. Azkenien emuten dago apur bat, ez garela existiruten, askotan lagunekin fan da, hasi nintzenien, ardimoztaia zibina zela, hostia hori, leike, edo, kanpeonatotara fan da, kanpeonato baten egonaz, bada bolako ardimoztaia kanpeonatoik, da apurra be gure mundua jentia erakusteko aukera politxe da. Tira, ofizialtasun hori lortuta, orain bertan parte hartzeko taldea osatzea faltaba, ez da? Eta horretarakoen justu ere, Euskal Ardimoztaien elkartetik laguntza eta babesa eskatu dituzue. Bai, ontxe hortan gabitz. Apur bat finanziazio bila, taldia osatzen, batzuk juntago ere talde neko fuertia dau, da ontxe da bioguena, finanziazioa da aurrera jarritzeko. Ze perfiletako jendea behar izaten da alako talde bat osatzeko? Danetik, dana ongietorri da. Moztaiek izendakuak, moztaie munduakin zerikusirik ez dauken jentia, azkenien zenbat da jende gehiago, jentia pres baldin bau laguntzeko, da honei bultza bat emuteko, egozeinek balixo dago. Makinarekin, han ere, eskuz bietara nola egiten da? Munduko txapelketan egoten da makinakin, txapelketa, artasisakin, da gero artile kudeatzaile txapelketa bat egoten da. Eta zer baloratzen da? Zorroztasuna, ardiekiko jarrera? Kanpeonatuen baloratzeko parametroak izaten die gutxi gora bera askartasuna, garbitasuna, repase bat da izango zen leku berdinetik hiliak guztiz moztu gabe berriz pasatzea. Eta ebaixak kontatzen dira horrek penalizatzen dau, eta gutxi gora bera hortik gero media bat itzen da, bakutsak bere balixo dauko, da horra ateratzen da puntuazioa. Tira, esan dugu, 3 urtean behin egiten da munduko txapelketa, Zelanda berrian izango da, 2026ko martxoan hurrengoa. Irakurri dut, bertakoak direla honenak, artilea mozten ala alda? Azken aldizen Gales, Inglaterra, Eskozia da herrialde horrek nahiko fuerte gabitz, nahiz eta Zelanda berria da Australia izendien oindala gutxira arte potentienak mundu hortan. Eta zer herrialde egongo dira bertan ordezkatuta? Danetik, mundu danetik faten da jentia. Australia, Zelanda berria, erresuma batuko danak, Europatik Espainia, Euskal Herriak asuntan, Frantzia, Europa daneko, Holanda, Belgika, danetik egoten da. Tira, hori 2026ra begira ipinita hemen etxean, Mikel, aurtengo maiatzean, oker ez banago sortu duzue Euskal Ardimoztaien elkartea, zergaitik eta zertarako?
Bueno, lehenengo finanzazioa lortu ahal izateko sortu behar izen da, eta kirol moruen onartuta egon ahal izateko sortu behar izen da elkarte hori. Da gero horrekin talde bezala, talde ofizial bezala instituzioetara fateko eta apur bat gauzak lortzeko ofizialtasun moduko. Eta okerrezpanago, asmoa badago, 2025ean Euskal Herrik mailako txapelketa antolatzeko. Bai, hori da. Asuntua da hori, 2026an Euskal Herri bezala konpetitzeko munduko txapelketan, aurretik Euskal Herrixen hautetun bidie bi moztaile, jango diara, da orduen biharrezkoa txapelketa bat itxia, handik bi moztaile aukeratzeko, bi honenak, da horrek izango gero fango dienak Euskal Herrixen izenien. Gero batorrenari begirako kanporak eta moduko bat izango da hortaz. Bai, hori da. Eta dagoeneko bazabiltzate, ez da? Horretarako prestatzen? Bai, hortan gabiz. Azkenien lana, uretako entrenamentua lana da. Bai, egisa da gero oso ondo etortzen dela kanpora urtetia, kursioak itxen, harri frentea moztia, baina hoxe, apur bat, kontzeptu batzuk buruen eukitza lanien praktikatzea. Tira, Mikel, goiz luzea izan duzue, lana bera ere gogorra da esan dugun moduan. Aipatu zen egun, hitzordua lotzerakoan ohitura duzuela, halako saioen ondoren elkarrekin bazkari egiteko, hona egin dizuela. Eskerrik asko. Eskerrik asko.